Kaixo, irakasle. Eskola publikoko irakasle guztiok daukagu, alde batetik ezigune daukagu, eta izu, hemen sartzen gara plataforma hauetan, sartzen gara gure nanarekin da pasaitzarekin, baina beste alde batetik badaukagu irakasle.eus izeneko kontu bat, irakasle.eus domeinoarekin. Honekin, bi aukera dauzkagu, bata da Googleeko herramientak erabiltzea, hor barruan egongo litzake Gmaila, eta beste bat Microsoftekoa. Hezkuntza sailak hobesten du Microsoftekoak erabiltzea, baina bietan nola sartu azalduko dugu. Norbaitek ez badauka irakasle.eus bere erabiltzailea eta pasaitza, bere ikastetxeko IKT premia arduradunari eska dezake edo baita ere zuzendaritzari. Beraiek eskuratu dezakete. Goazen ikustera nola sartu gaitezken. Sartuko gara lehenengo Googlera, google.com. Eta hemen hasi saioa emango diogu. Eta ja behin jakinda gure erabiltzailea eta pasaitza zein diren irakasle.eusekoak, hemen konturatzen bazarete, Microsofteko login ateratzen zaigu. Hau da, plataforma guzti hau oinarrian Microsoftek sortua edo oinarrian dagoelako Microsoftena. Eta hemendik redirigitzen gaitu Googlera. Beraz, berriro sartu behar dugu, erabiltzailea, eta pasaitza. Baietz emango diogu, eta hemen gaude Googleeko aplikazioetan. Hemen daukagu guztia, Drive, Gmail, da Workspace arrunta, eta edukiko dugu oraingoz behintzat, Driveen edukiera mugagabea. Microsoftera sartu nahi izango banu, Microsofteko aplikazioetara, hemen idazten du Microsoft, eta hemen sartu behar naiz 375. Microsoft 375. Eta hasi saioa, eta berriro ere sartu beharko ditut irakasle.euseko datuak. Ematen dio baietz, eta banago Microsofteko aplikazio guztietan. Ditut, Outlook, korreoa, Teams, taldeak egiteko, eta beste aplikazioak. Hemen ere, badauzkat. Honek, bai dauka, bentaja bat, abantaila bat, hemen ematen badiogu, instalatu dezakegu gure ordenadorean, 3 ordenadoretan, Officeko aplikazio guztiak. Doainik daukagu, hezkuntza sailak eskainita. Gero, Outlook daukagu, Outlook da Microsoften posta elektronikoko aplikazioa, Googleena Gmail da bezala, eta hezkuntza sailak ona bidaltzen dizkigu komunikazio guztiak. Irakasleokin komunikatzeko, hezkuntza sailak irakasle.eusera bidaltzen du, eta Outlookera doa mezua. Ez da joaten Gmailera. Printzipioz bakarrik Outlookera joango litzake. Zer egin beharko genuke nahi badugu, erabiltzen badugu Gmaila, eta Outlookera iristen diren mezuak Gmailera joatea nahi badugu,
birbidalketa bat antolatu beharko du. Hau, ezarpenetan hemen beheran daukagula ikusi ezarpen guztiak. Eta hemen dago birbidaltzea. Birbidaltzea ematen badiogu, hemen jarri genezake nora nahi dugun birbidaltzea. Jarri beharko genuke gure posta, helbidea, baino hemen jarri behar diogu alias. Eta alias jarrita, Outlookera iristen zaizkigun posta guztiak gure irakasle.euseko Gmailera iritsiko zaizkigu. Hemen beste aukera bat ere badago, arauak gehitu genezazke, izen bat ematen diogu, eta beste posta batera bidaltzea nahi badugu, hemen aukeratzen dugu zer nahi dudan, beste birbidalketa bat nahi izango banu, aplikatu mezu guztiei, eta hemen bidali honi eta jarriko nuke beste posta bat. Nahi badut, beste helbide batera ere iristera. Espero dut baliogarri izatea, eta Hezkuntza Sailak egia esan komunikazio bidea hau da, irakasle.eus. Eta guztiok martxan eduki behar dugu. Esaiozue beraz, premia arduradunari edo zuzendaritzari aktibatzeko. Aktibatuta badago. Eskuratzeko helbidea eta pasaitza. Agur.